Potter eta sorgina ardia. Harry Potter eta sorgina ardia. Saldo. Gaur, Harry Potter eta sorginarriaren inguruan hitz egingo dugu. Liburua, 1998 urtean argitaratu zen ingelesez. Baina euskerara, 2000 urtean itzuli zen. Iñaki, Mendigunenak itzulita. Euskeri dagokenez, Harry Potter 10 urteko mezutsu bat da. Ez dut ondo tratatzen, arrera dela pentsatzen dutelako dena. Ez dut ondo tratatzen, arraroa dela pintxatzen dutela. Baina bera maikagarren urte betetzeko gauean bisita bat jasotzen du. Honek berri bat ematen dio Harry. Magoa dela esaten dio. Hasieran ez duen sinisten. Baina gero, benetako magoa zela ohartu zenean, oso espetxoa zela konturatu zen. Izan ere, Lord Voldemort azpimaltzurra Harry txikia zenean bere gurasoak hil zituen. Baina Harry hil zen saiatu zenean, zerbaiteko estopatu eta hiltzea etu zion. Horrela jarreri tximista itxurako orbain bat utzi zion. Gauza misteriotxo asko deskubrituko ditu. Adibidez, Hogwartsek gordetzen zuen sekretu handi bat. Liburu honen gaia errealista ez izan arren, oso entretenigarria eta originala da. Oso originala da, beste liburu batzuk lantzen ez dituzten gai batzuk lantzen ditulako. Eta beste mundu bat liburu zitzen. Gurra eta iraunkorra denez. Oso gukia da. Azalaren marrazkiak oso ondo laburbiltzen dute historia spoilerrik egin da. Hortaz, asko gustatzen zaigu liburua. Eta aholkatzen dizugu irakurtzea. Gainera gustatzen bazaizue, beste sei liburu dituzue historia oso bukatzeko. Hau izan da dena, espero dugu gustatu izana. Nox!